Hamabi bikotek ekin zioten bideari baserriako bigarren edizio honetan eta asteak aurrera zijoazen heinean 1000 erronkari egin behar izan diote aurre. Auzolan gogorrak eta desafio proba ikusgarriak pasa ondoren final handira 3 bikote indartsuenak iritsi dira. Finalera iristen lehenak, Asier eta Tania izan ziren. Iristen lehenak eta baserrian ibilbide zailena izan dutenak ere bai. Asieratik Asier ez zegoen Taniarekin gustura, eta joareaz baliatu zen bikote aldaketa eskatzeko. Ez nago ondo. Taniak ibilbide guztian zehar gora bera asko izan ditu bere tokia ezpaitu baserrian aurkitu. Hala ere, gora beherak izan arren joareak berriro ere elkartu zituen eta finalera iritsi arte ez dute amore eman. Edurne eta Goikorena baserrian egon den bikote bitxienetakoa izan da. Bi mundu desberdinetatik iritsita, berehala ulertu zuten elkar. Zarata handirik atera gabe eta kolore aldaketa barne, finalera meritu osoz iritsi dira. Urki eta Luzia izan dira final handira iristen azkenak. Bikotea sortu zenean gutxik pentsatuko zuten finaleraino iritsiko zirela. Baina Luziak bere burua aldarrikatzeko izan duen grinarekin. Eta Urkik eman dion laguntza guztiarekin, indarrez beteta ekingo diote finalaren erronka handiari. Hau da, baserria finalaren atarian. Final handia oso hurbil dute bikote finalistek, baina aurretik dagoeneko finalean dauden bi bikoteak, 3. bikotea zein den jakiteko zorian daude. Ni nago ja, inizta petatu bueltatzen ez badira. Oh! Kaixo. Bai! Zuegatzen zai? Bai. Bai! Lehiakide gogorra guretzako, baina bueno. Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak. Urkita Luzia bueltatu die, oso pozik nau, baina bueno, finala azkenien nik uste dut honekin gogorra izango da. Ikusten zuenez, irabazin deu, Ainize eta Petatuk etxerako bide hartu du, eta mezu bat utzi dute zuentzat. Bueno, ekipo, gu baguz etxea. Pena hundisekin, oso gorra izen da, baina galtzen da irabazten ikusi deu, eta baguz etxea. Hor goitzezaten nahi, batez Asier da Tania, gureatik eta gorritxatik irabazi behar duzte, eta ir zerrando bokaz. Faltazaten guztiok animo, hobenak iritsi izate, eta dena eman, ja finalean zautela. Zaindu alkar, 3 bakarri zaudetela, zaindu alkar, eta joko garbix izen daxela bierkue. Eta Asier, zuei besarka daundi bat, euki ez terena nahi zarena izan duza? Tania igual. Bezarka handi bat, azkenin gora bera asko uki dituzu zean, baina oso arrona bazutaz. Mordu balixo dezu. Eta demostra kaini daukezula, egurre daukezula. Eta isilik aurra zibileik ezula. Demostra asko balixo dezuta. Ez nuen espero, beraiek petatuta iniz ez etortzea. Esperantzan eukan, ikusita ze potentea diren. Baina, bueno, Luzia eta Urki etorri nerean, bajon bat etorri zait. Batez bepeni moten doz petatuko, inizek, zetor da mentalidade oso ona irabazteko eta dana borrokatu dau beti. Da, bueno, finalien esartzi emoten doz eta apurbet, pena apurbet. Bikote indartsuenak iritsi dira finalera eta erronka handiaren aurretik azken mokadu bat hartzeko tartea dute. Hori bai, tentsioa nabari da. Ni bastante seguro nago Edurnekin.
konfiantza da ematen duz, eta nik bere handeginduak eta betetzeko bai beti prest nau. Eta usteot posibilea daukagula finala irabazteko. Nik ez dakit, bat esan. Nik Asierri bilatzen jot, hau un poco perro viejo da. Ba, Asierri ez begiratu inbeste, eta igual ondokuei begiratu behitzazu. Baina Asierri gaber bildur gehiago emateiten. Hau asko zehaduta dau, ikasita dau, proba askotan, segun ze probatan ondo saiatukoa, da kontuz. Nik bakarrik espero dut denok ondo jokatzea, nik ez nuen ondo jokatu, baina, bueno, bihar ondo jokatzea espero dut guztiok, eta nire partez joko garbi izango da, eta Asierren partez ere. Ez dakigu hori. Horian ikusi beharko da. Horian bertan ikusi beharko dela. Zuk ze pentsatzen horri buruz? Ni finalea juten naizenen ikusi iztetiken askotan. Bai, badakit, eta probatzuta besta. A muerte egon behar dauke. Al límite. Al límite. Nik final garbia esperoet. Azkenen ikusteet bilbide luzeain deula onaino eta final polita merezi dugu irurok. Bai. Eta ala izan behar da. Hala izan behar da. Demostratzeko azkenen pistolaren deula. Igual zuketan nik kontu izan behar dugu Urkita Asierrekin ez. Bai, nik ustetan agian rozezioa egongo ala. Ba, araurik espadau. Ja. Baina arau izate hau ez? Bai. Ez denantzako. Han odola behotzeituk, eta han etzeok, kanporak eta ez finala dek. Ba, nik pertsonalki ez dut uste dana arautu behar da nahi. Bai, dena esan behar da. Badakit zer dan joko garbia eta zer dan joko zikina. Dena esan behar da. Baina esan behar da dena. Zengate, momentu hartan beroan zaude, irabazi egin nahi duzu, eta edozein gauz egiteko gaizara. Oi ba? Ba, agian zuek, baina ni final baten egon arren, ba ez diote ondo pai ostiko bat sartu behar, ez da. Hombre, a ver, ostiko ez, baina. Bueno. Nik ez nuen jo, Ja. Beste bikotiak komentatu daue apur bat joku zikina itxeko gai izango diela. Bueno, gure aldetik joku garbi izango da, baina burrukatu inbiar bada, ba, no prometo nada. Baserrian tentsioa oso ohikoa da. Ondo dakite bertatik igaro diren lehiakideek. Jokinek bere baserrian talde urdineko Andrea eta Izaskunen bisita jaso du. Finalea birazik ustezu ezuek, ze arriskua? Ba, guri paseiakuna purtsuet. Hongo dela Kristen joku zikina ziren partez. Segun ez balin ba bihartzen, joku zikina itea, ez balin baka... Aurruna balin bai joa pixkategatik nik uste ez du lehenko. Nik uste pixka bihartze balin ba lehenkoan bezala, gure intziguten bezala, ingo gula, egin biharreko guztia alduna, eta gehiago, irabazteko. Utzi, Andrea, utzi! Bakizu, Asierre guain arte zein diun, eta nik usteet, iozin gauz dala irabazteko, ja limite ontaino ahi hau da, ja bere buru ezikin duo, asiske, ja igualtzaio finala da, eta nik usteet, ja irabazi bateko beste egiteko tanengoi eta tensio horrengoa, eta jokuzikin ere behar ba, egon ningoa nik usteet. Talde gorriak ere pisu handia izango du finalean. Bertan egon ziren Telmo, Ainize eta Marko. Lehenengoak Orion elkartu ditu bere taldekideak finalari buruz asko baitute esateko eta. Duri jungo dira, ez? Ian finala dek. Ahal joku zikina gongoan, o ez da, seguruna baietz. A ber, nik uste joku zikinoteko arau batzuk bat oso mugautu berde bela. Eta, ja muga hortatik enertetzen bali mazu, bueno, ba, ez, onartu lekizu joku zikine daola, ez, baina arauik ez bali mugan, es que mundoa joku zikine. Azkenian mugak zenbat ditu, bakoitza jartzeitu mugak, porque igual zure mugak eta neriak ez dira igualak. Eta ikusitzen nola ondan aurreko jolaza eta ia ze puntotan gauden da ze tentzixo daun, nik uste danontzat onena muga batzu jartziala eta fuera. Horren barrun lehiatu eta fuera. Ja, finala dala, ondo bukatzi asko zobetu. Finalian azkenian dana eman berdue, eta nik ez dakit joku zikina ongoa noez, baino hori ikusteko egongoa.
Nik ustez finalin tentsizioa ondixi izango ala, eta oso final ondo borrokauteko izango da, orduan zer gauze pozolik, Osea, izenleike joko zikine honleike, o ez, baina nik ustez egoteko posibilitate badaudela. Aurten, basarrian gertatzen den guztiaren gainean hitz egiten da basarria zuzenean saioan. Bertan astero parte hartzen duten kolaboratzaileek ere asko dute esateko. Finala xarma pixkat emateko beti alkararteko kompetentzi pixkat eta ona gala, ez? Eta gainera ikusita nola izan diren aurreko saio guztiak eta beraien artean dagoen lehiakortasuna ere eta irabazteko guadia. Eta gainetik Luzian asuntu ere bai jokinen gainetik hor daka, gainean ikuste dut gainetik gogoratu iteala, ez? Eta hasierrekin dakan piki hori... Eta urki gainera ikusi dugu askotan pixkat azteri baten antzera... Bai, un zorro, sí. Bai, pixkat. Puntu honetara iritsita, suposatzen dute beraien artean kriston tentsioa dagoela, egunerokotasunean, bizitzen ez dakiz eta hori seguruna eramango dela finalera kriston gogoak dituzte elkarren artean lehiatzeko eta ikusiko da tentsio hori. Baina gero niri... joku garbila egondako desafioak asko gustatu zaizkitze azkenean da, nolabait esateko irabazle garbila eta gardena eta ezakit bere kualitatez egindako... Bai, ulertzea izut, baina nik uste bai Kuk eta bai Euskal Herriak nahi dura show pixkat o bai xarma pixkat jartzia, ez? Izango zen irabazle garbi bat egon bazan ateala beak irabazi, jendeak esango, joder, pas... Baina mierda de final, no? Bai, egia da final bateako saltza gehiago behar dugula. Saltza pixkat berda, atu gazetik anjun, ez dakizea harrapatu. Baina behintzat bida, baina gauzat, behintzat oso, ez dakit, oso korapilatxua ere ez izatea. Ez, hasier da jokin bezalako... Hori da, hasier da jokin. Desafio bezalako, olako batez. Olako batez. Hainbeste batez. Osea, zeo zer... Ja, gaizki pasatzen izan zen momentu hori nik uste dut. Bai, pixkat talka egotia, beraien artean da leia egotia, baina ez zakarra izatea. Hori da. Finalian joko zekin egon golan argila ikustet, eta gainetik final batian ikustet egon berdula, ez? Joko zekin pixkat. Ni uste hasier gehiago jokola hor trampa asuntona joko zikin hor gehiago. Gehiago ez dakit. Hombre, bat ikustema bestiare tontezte izango. Azkenian, zen hasi ez dakit zen hasiko. Bat aztema bestiak eseiko jola, fijo. Nik horretik, finale ikusten bai egon gola tentsio handia eta bai egon gola joko zikin. Nik uste igual bin partetik, bat aztean beste 6 join guialako. Eta hondik isili-isilik, edurne eta goikok igual, piken hasita. Isili-isilik, martxota irabazi, ez du jakitek, Ara, nik uste finala luze izango gola eta neko kompleto, así que eurrikusuk azendan bikote kompleto nabe, iruditatio bintzen. Finalen joku zikin balin badau, ni uste hor klabean goala zenek hasi. Batek astari mago eta mugak zeharkatzen balin baitu, ni uste beste bikotek eatzentik anjungo diela, eta hor igual ja hasiko aia nasketa bat eta auskalo gertatzen. Hasier eta Urki finala irabazteko edo zer gauza egiteko gai direla dirudi. Goiko kordea beste jarrera bat erakutsi nahi du finalean. Hasier eta Urkiren artean pixke bat dago. Bai. Da biek igual ibiliko dira bata bestearen atzetik eta aurretik aber nori irabazi. Eta horrek igual guri ere eraman gaituzte, guri isili-isilik, gure lana ongi egitera, eta nahi gabe beraiei aurreratzea. Ni jatena guztua apurua da hori jokuzik inena aurak esan daugiena. Bai, baina arabak baldin badaude, garrantzitsua da limite horiek ez pasatzeaz. Nik uste gu bastante legala garela. Bai, saiatuko gara nik uste legalak izaten. Eta ez bagara izaten zerbait txagatxik izango da. Joko zikina denen ahotan dago, baina Lucia ez dator bat bere bikote den Urkiren iritziarekin. Gu ondo ikustea eta ni pentsatzet joko garbin, ni nahi dute joko garbin ibili, baina ikusten badeu beste joko zikinen asteiela, ni pronto nau joko zikina sartzeko. Ba, nik ez. Finala irabazi nahi bazu? Nik ez. Nik alengoet. Markau, adituak nun, adituak joko zikina. Eta jazta, nik nahiagoet joko garbiakin irabaztea, eta galtzia joko zikinakin irabaztea baino. Azkeneko aukera honek eta, alan bezala, alizan ezkeo joko garbiakin irabazi,
baina beste azte maile beste aldea, gure, saiaten bako jau. Nik joko ziginakin irabazteko, etxera jutean nahiagot, eta nik ez dut uste adituek final baten utziko dutenik joko zigina sartzen. Eta jokinen gatik egiten badugu, joko garbiakin izan behar da. Asierrek eta Taniak zailtasun asko izan dituzte finalaren aurretik. Eta behin ona iritsi ondoren, Asierrek garaipena kosta ala kosta lortu nahi du. Nik espero dut finala garbi bat izatea, 3 bikoteak disfrutatzea, eta dena ematea eta oberena irabaztea, ez? Joku zikin gabe. Bueno, joku zikine hori relatibo da, espada araurik bakotxak aldauena itzen dago. Irabazteko azken pausu baten ez dozu izkoestatek irabazti araurik espada. Nik ikusten magoten arauen barruen nahuela, nik irabazteko edozein gauza ingota. Izan lehik urkitan nire hartien egoti horre lehia bat, oin beran buru ikusten dau, baina jokin eliminetie mina asko intxo, horre ikusi da ni ganako arrabizo batekola. Baina, bueno, hori arrabizo hori gero finalien demostra bide, nik etxatizko holan porlan irabazten, da ikusiko da, nork eitzen dauen aurrera. Elkar ondo ulertzeko ezinbestekoa da hitz egitea. Finalean jokoan asko duten arren, azken gaua elkarrekin igaroko dute. Azken gaueko lasaitasun hau gutxitan ikusidan egutegian. Bertan, tentsio momentu galantak bizi izan dituzte finalistek. Jokinek esan duna da, beraiek joko zeinakin hasi zirela, eta itxuraz lamentable izan zala. Hori orduan etxera noa ontxe momentu da listo. Hola noteko tonterizik aguantaten, ja potru behotun dakotez. Zer da morru gehien eman duzu? Joder. Esan ba? Zer da, inutile orduen ni. Eurretik aiega neu bidien da bera pasa. Potrupako zein bide barriz eta segi, bertatik. Ostia, nik eitxauten biherra inok ez tozken duko. Da listo. Elarmenta baten funtzioa zein da. Urki, zu bakizu ni bezain ondo zein den funtzioa. Zuk lan bikaina indezu, kriston belar pilak arri dazu. Baina alperrikakoa da, belar hori geometan ez balin baduzu ongi prensatzen, ez balin baduzu ongi atontzen, bakizu belar hori ustelduko dela. Eta belar horrek ondoren ezaka funtzioik. Nik horregatik proba bukatu eta berehala hartu dela hortzekoa, ju naiz, zia zu bukatzen da gero entzengo jazu. Baina ni banak izen hau pasabizala. Bera faten bazala beste taldera, piki-piki, taka-taka. Bera berdin zagoen bere taldekoak. Bere taldetik berdin zagoen berak. Ze esan nuen ni? Na, orain esan? Esan? Hau bikotia eta hori bikotien niretako die ikute zinak. Ni pertsonalki esaten dut, hau da niraitza eta hone dien nira nahi arrebak. Ba, begira, Goiko. Zuk oraintxo bertan esan duzu hauek zure urki zure aita dela, ba, aitak aizkoa... Semea kago dago. Es no buen espero. Es no buen espero. Es no buen espero, ya está. Adituek asteak pasa dituzte finaleko probak diseinatzen eta baloratzen. Edozein zalantza argitu dute beti, beraien jakinduria etengabe azaleratzen. Horrela lortu dute final ikusgarri bat egitea. Final handian kontuan hartu beharreko guztia, mezu bidez bidali dute. Zorionak, 3 bikotekidei, finalaren atarian gaude, eta, bueno, lanak ongi egin dituzuren seinale, berrikutzekin gatoz, eta aurtengo finalak 2 fase izango ditu. Lehenbiziko faseko lehenengo lana hauxe izango da. 5 kaioletatik, bina olio, itxitura eramatia izango da. Lokotxetan bezala, txandaka egin berkotxu zute joan etorriak. Ailetzen zaztenin, errelebua elkarri emanez. Ondoren, lanaren bigarren zatiari ekin beharko diozue. Ondoan duzuen material hartu eta txerriak dauden itxiturara hurbildu beharko zarete. Zein da helburua? Bikote bakoitzak
bi txerri itxitura honditik itxitura txikira pasa beharko ditue. Horretarako, pasilloa eraiki eta ondoren txerriak banaka sartuko dituzue bertan. Segidan, 3. probakin hasiko gea. 2 belargola eta 3 fardo eraman berko dituzute eskuakin bultzatuz zirkuito batetik. Bukaieran, zutoin batetik zintzilik traktoren giltzak izango dituzute. Haien gana heltzeko piramide bat inberko zute bola eta farduekin. Ostra, luzie ordun, ez? Bai, eta zaila. Giltza hartu eta traktorea arrankatzen duten lehen bi bikoteak izango dira finalean aurrera egiten dutenak. Ordez, 3. bikotea finaletik kanpo geldituko da. Zaila da gaina proboi. Pia gauze. Dana goatziko ere. Finalaren 2. fasean sartu gara. Ondoren, 2 bikotek jokatuko dute finala. 2. faseko lehenengo lana fardoz osatutako horma hau desegitia izango da. Ondoren, traktoriekin banaka garraiatu berko zute. Behin farduk garraituta, beia jatsi berko zute. Beia jatxiz, 4 botila bete bertu zute. Lan hau itxeko, txandaka ibili bertzute. Behin esne botila beteta, ondoan dituzuen 4 marmitak trontzak dauden eremura garraiatu beharko dituzue. Behin 4 marmitak han dituzuela, trontza lanari ekingo diozue. Zein da helburua? 100 gramo gora berako desberdintasunarekin 15 kilo egur ebaki beharko dituzue. Obidia, Ez da erresa ez. Ez da erresa ez. Bueno, ondo moldako Bai, ondo moldako. Nola kalkulatu? Atzean dituzuen pisuekin egingo duzue lan hori. Nahi adina bidai egingo dituzue, duzuen egur hori ongi pixatu alizateko. Trontzako lana bukatu ondoren, azkeneko lana gelditzen da. Fardoz kargatutako gurdila hau hartu eta bukaeraino eaman berko zute. Ara aletzin, joarea juaz bukatuz lana. Gurdiarekin, helmuga zeharkatzen duen lehen bikotea izango da, baserria 2. edizioko bikote irabazlea. Joli, ni oso gogorra ikusten dute, Korrika asko, indarra, ni ustez da oso kompletoa. 3 bikote, 2 fase, lehenengo fasi gaindu dut oso garrantzitsue. Adituen azalpena entzunde, finala oso gogorra ikusten da, fase 2, pilo bat lan. Bueno, orden bat erunbiko da. Ni pentsatzet fase bakoitza dala final bat. Pizkat buru hotzakin ibili beraukeu, asko zatu gabe, alkarre ondo ematen deu. Gure esku dau. Baina, lehen esan deuna. Fasetik fase junda daukeu, Bai. Elementu asko dituen finala, oso gorra, baina, bueno, aukerakin ikustetan ebikotea. Adituen azaplena ikusi jau, eta ikusi jat 2 fase daudela, eta 2 faseke oso gorrak. Ostra. Nik horrek uste final hori, gauza asko, eta nik uste danetan idea klaro eukitzia, gauza bakoitzian bere momentun. Ni uste dela nervioso ez jartzeko zea bat, eta buru egotze eukitzeko froga bat. Azkenean dire 2 fase, orduen beba indarra neurtu bada 2 fasetarako. Azkenean hor momentu nintzen inorri okurritzen, pixka lasaio biliko naiz geoko gordetzeko, ez ez. Ke ba? Dana eman, eta... Ze aurreneko bentaja pixkat ikusten bazu, bentaja horrek ilbizio zeatu indartu itxezu eta eman itxezu dana. 2 fase dauz, ez dakiz zenbet proba dauz, 3 bikote, eta gainera ez dakiz paseko dan, ez dakit. Ez dezin berdue, hasieran pixkat lasai hartu. Lasai hasi. Lasai hartu, bai. Bai hartu berde bera lasai hasi erie, baina lasai... Ezin dezu 3. naia. Ez, puntu bat arte. Nik ezin gonu lasai hartu. Lasai puntu horretaino. Berriz igual... Karo hori da. Adituen azalpena entzun dugu, eta emateu kriston final izango da oso gorra, luzea, eta ondo kudeatze bote indarrak eharkin gaute. Nik uste ja astutan entzaitela, ez? Finalian, zainbizte gauze emetue, toki klabe asko daude, ez? Aurrenengo fasien bai ezin da dana eman, bigarrengo fasea ja trimerdezu, baina ez badezu dana ematen kalien gehatu nahi kezu. Uste oso final zaila, ez?
krokiz bat egiteko modukoa, ez da? Osa, lehenengo ezakize, gero, hau, ez dakit, gainera, bididea asko izan behar dituzu gauza ezberdinetarako. Zabarezu, fondoa, indarra, habilidadea gauza mugitzen, ez dakit. Bai, dana, indarra asko, ez? Azkenean bola mugitzeko ere indarra euki berda, pardua kargatzeko ere bai, tatori biltzen jakin berda. Zupen teatroiko txapelduna izan da. Bai, danea kompletu izan berdan gauz bat, ez? Nik ustet. Guainarteko desafiok ikusita, genekin finala ere ikusgarria izango zela, baina ia esan pixka ja superatu india, hainbeste frogekin, hainbeste gauzekin, hainbeste aparatukin, nire gustatzen zait, baina gian krokise bat ere behar dut, ulertzeko. Trontza, gurdilla, lokotxa, tratoria, ez dakit, ez nundik atziko ez dakit ze estrategia erabiliko guen, baina oso ondo prestatuta jomarko guen finala irabazi nahi honak. Asier eta Tania final aurreko lasaitasunaz baliatu dira elkartu eta lasai bien artean egon diren tirabira konpontzen saiatzeko. Ibilbidea ikusita asko dute hitz egiteko. Nik lehenengo egunean ikusi nuenean zurekin nengoela esan nuen, bueno, ailegatuko naiz urrun mutil honekin. Lehenengo aurkezpenien hori irudize ikusi hotena, hortik ez dut guzge personie. Ikusi dut baneska bat ez dela a simple vista holan fuerte edo, baina bueno. Nik ja esan nizunez, nintzela etorri hasieran irabaztera, ze ez nuen ikusten nire burua irabazten, baina ja gero zurekin egonda eta zure gogoak ikusita, ja mentalitatea aldatu nuen. Bai, askanien nik ikusten dut, hasieran egondala Tania bat, eta geuse honak eta txarrak pasadu zen artien bidien, gero aldatuten juntzala, azkenin nik hori da baloraten eguena, pertsoni ez fuertiena edo intxertxuena, berak dekona, dana emotie probatan. Badakitxe Tania motibeta dauela orain, gure harteko komunikazio hona da, da uste dute finalien dana emongo dauela. Talde gorriko baserritarrak. Joarea izan da Asierren eta Taniaren ibilbideak izan duen protagonista handiena. Bere eraginik gabe ez litzateke gorriek bizitako istorioa ulertuko. Gogorra da hau entzutea. Bai. Zure bikotekideak bikote aldaketa eskatzen duela. Asier, zergatik eskatzen duzu bikote aldaketa? Bueno, beraz, ez dekota arazorik, ondo eruten gara. Bueno, ikusten du orokorrin taldientzako ahulena dela. Joareak Taniari eragin dion minak ez du lortu Asierrenganako miresmenak gutxitzea. Oso ondo eron gara honetan, bueno. Erabaki bat hartu behar zen da. Nigatik, taldeagatik. Eta Joareak elkartu zuen bikotea berriro ere. Eta bultzada horrekin finaleraino iritsi dira. Tania berriro huelta. Ai. Nolakoa den bizitza baserrian, Asier? Isi modu huelta asko moten dau, datorren modun hartun bide, zein guba. Zer pasatu da, Asier? Bueno, buruz burukoa galduin jot. Orduen, Tania bilen ator. Dios, tío, qué buena, tío. Nik uste eta Asier da Tanian bikote bezala behaseke ibilbide oso zai euki debela eta nahiko oztopau euki debela. Eta alare finala jatzi irutzezat ja parte handi baten irabazi debela bikote bezala, ez da. Eta, bueno, aziran nik uste tanok lehenengo egunine ez ginen ez da oso konstiente zeintoko zikun daola da. Aziri azizan ninja programak azizinin nik uste Taniak batxe beste helburu batzukin sartu zela, igual burue beste toki baten zeukela, Asierrek justu aldrebez, orduan egitxe da hor txoke asko ontzala, baina gero programi aurrera zekun bezala eta nik uste taldik batxe pixket Taniai ipurritxiken atximurken gino zen. Eta nik uste pixket batxe ez espabila uzala. Tanian reakzioan nire ustez, izan da,
Amarrekoa. Amarrekoa, porque imaginau, bere larruan jarri ezkeo. Urdinea. Azkenen urdinea, beste ba. Gero bestea. Nere ustez, dia, osea, garaiek. Nalia hola jatzi ez da. Induen lan guztiagatik eta pasaduen guztiagatik nina ez behaiek irabazte. Ez da ikuste, baina hor, kriston karga emozionala dago. Bai. Kriston karga emozionala dago, eta bikote bezala ere... Taniak indu, plak. Azierra Tanian bikote irutzezat oso bide gogorra eukidebela. Eta punto askotan Azierrek asko tirin berri zendula, baina irutzezat momentu honetan oso punto gorakaien daudela eta momentuik perfekturin daudela finala jokatzeko. Nik uste Asierren tratua Taniakiko ez dela Taniak merezi una guztiz ez azkenean Asieran joaria jozun, ulertzekoa da, gira nahi zian joaria jotzea, baina gero ez joaria jota gero berriz Tania etortzean beste era batea tratatzea bat zehola, ez? Esan zitun gauzak esatea, igual. Eta horre gestuek haukin dauzela bere kontra, osea, pultsiterakoan edo berbaiterako modu edo... Taktoik ez dake, bate. Ez da, nik uste Taniak dana onartzi dola. Bai, dana. ¡Empuja, hostia! ¡Pulcha! ¡Venga! ¡Venga, Tania! ¡Suave! Nik uste esan balio Taniak bai gaizu Asier, alto, eta Asierrek bai igual alto ingo zula, baina nola ez dion ezer esan Taniak ez, ba... Ez da, ni pareja bezala guztetut, Asierrek bere aldetik handan egin gau, finalera irazteko eta fizikoki saiatuko da Tania, lagunduko jo, baina ez dut uste Asierrek hartuko honik anola bikoteko lan bezala uste. Bakarkakoa bezala. Bea bakarrik itxea jungoa eta... Asierrek maiz nahiko gaizki itzen dio Taniai, igual urduritasuna, urkik eguitzen bezala eseo zerrengatik. Baina, nik uste Taniak asko demostratu diola Asierri, Asierrek Tania aina, hogeio, Tania gabetzalako Asier horrela jetuko. Luziari baserriak estereotipoak apurtzeko balio izan dio. Baina argi du, Urki, hasiera batean etzegoela oso ziur basarrian egingo zuten lanaz. Zutaz pentsatu nun, asko igual ez ginula iraungo. Ui, zeba, nik uste gertatik zehose demostru dela, ez da? Demostratu indezu, baina orduan aurreneko biztan, ikusi nezu una txika pija destas que, gutxi mongo ziazula laguntza, eta horrekin gatu nintzen. Eta gero demostratu ziazun, aurrea, egunetik egunea, ez oso diferentea zinela. Ni ona estereotipok seberan darela demostratzen horrek nintzen, eta nik uste zehose lortu betela. Ona, aiatzeak asko esan nahi du. Eta, nik uste bikote ezala asko indeula, baina baita zu pertsonalki nahi asko laundu diazu, hola neo bena, atatzen, motivazioak zure aldetikan nirekiko kristona izan da. Luziak aurrenen nahiko duda jarri zizkian, ikusi nunen, baina gero asteak aurrea pasa, kriston konfiantza mandit, eta, neska oso langilea eta atea zaite oso neska ona. Urkik esan dit lehenengo itxura txarra izan zala, eta, ez dut erbe botatzen zebeti berdine da. Baina azkenen netzat izan garrantzitsua estereotipo kausta eta nik uste zoze lortu etela. Lehenekunetik basarrian Urkik bere lehiatzeko grina erakutsi du. Eta indarronek batzuetan eztabaidak ere eragin ditu. Zeba gelitu argara gu bilek kanpon. Bi behar duelako kanpon. Bai. Bi laun behar duelako. Erraltze ba. Erraltzu zeba. Erraltzu ez zeba. Irabazteko zebio kanpon gehiatu behar duelako. Norgehiagoketan dena ematen saiatu da, baina honek urduri jarri du askotan basarritarra. Bale, ia! Ez Urki, zo. Bale. Urki, basarritar lehiakorra da. Eta lehiakortasun honek arazoak ere ekarri dizkie. Urki pillai! Ni zerrak pilla, be? Urki pillai, hostia! Emai ez du. Urki! Oiu, zi? Nik ikaztu, lasai! Nio handi guatzen naiz, Luzia tokatu ditzen honean Urkiri. Urkik ze arpegi jarri zuen da. Igual pentsatuko zuen etzala oso pareja fuertia, ez da git? Donostikoa esan zonen da pinpin eta olazea, pentsauzon behak, hau da senyoritea ekarri diena. Rubia zalako eta destakablea eta bistako eta geho laneako diferentea da. Nik uste Urki
Oain guztu dagoela, ez? Programan altura hauetan ja... Oiga! Bai. Ematen dodala kaletar zehaotakoa, baina gero behar danen jartzen danen jarriken da, niken do. Guatzezea esate ziunen naranja zuitzen etzekila eta gero nola zuitze zitun, berdin jarri behar danen niken zon. Naiz eta Urki eta Lucia bikote bezala oso diferentia dian, baserritarra da, itxi-itxila eta bestia, itxila, zena dit itxila. Eta Lucia berriz kaletarra, baina nik uste bilen artean oso ondo eman diala, eta asko demostratuko goela finalean ebai. Platoan asko komentatu da Lucia bere estereotipoa puskatzera edo apurtzera etorri zela, kaletarre itxura hori aldatzera eta ze ona izan den baserriko frogatan eta niretzat ez du batere erakutsi. Ez du ezer egin, eta egon da hor iskutuka Urkiren hegalpean, hor sartuta, eta bira noraino iritsi den. Bai, egia esan ez dituela beste munduko probakin ez, igual bati egintzun torontan ibilizanean, hortan herrikiroetako hartan egintzun igual pixkat, baina hortekan aurrera ez du asko. Pixkat, ez zuen asko itegin. Bueno, han zerbait intzun ez, lagundu zion ez, handikan aparte nik uste testura ezarrin. Luziak badakit fan asko dituela eta jarraitzaile asko dituela, baina niri pertsonalki ez zait gehiago gustatu bere ibilbidea baserrian, ez zait gehiago gustatu ez. Zarata handirik atera gabe Edurne eta Goiko finalean daude. Arriskua hurbil izan dute beti, baina aurrera egin eta lan bikaina egin dute. Gure bidea oso ongin dugu, orain arte bi desafio ere irabazi ditugu, horrek ere zerpatxe esan nahi du. Bai, nik uste bai. Eta bikote bezala nik ikusten dut gure bikotea oso parekatua. Ordu nik uste gaur ere badugula aukera finala irabazteko. Eta hori ere aprobetxatzen behar dugu. Hori da. Edurneren lasaitasuna eta Goikoren sua kombinazio bikaina izan da oreka lortzeko eta finaleraino iristeko. Bikote irabazlea honako hau da. Arriskua oso hurbiletik bizi izan dute Goikok eta Edurnek. Finalera iristeko barruan duten indar guztia erabili behar izan dute. Edurne eta Goiko. Esan dizut, esperantza bai inda, venga. Venga, Edurne, badoiala! Vamos! Lana amaitu da! Bikote irabazlea! Edurne eta Goiko! Zorionak! Profesionalak bezala! Edurne eta Goiko gorri senditzea bain, gorrian daudelako, baina nik uste ja kolorea ja desagertu ingo dela. Ezkenen bakoitza honea torria irabaztea, eta kolorea bai ja ez du hainbeste. Ezkenean jokua, eta... Bai, da nik uste Edurne eta Goiko ibilbidie, nire ustez behintzet nahiko erresa izen dela. Ez da izen, igual oztopoz bixen hartina ondo moldaudi oso, orduan behasentate eskutik heldute asko zerresa indebe. Nire ustez bai, igual pixket ez debela asko destakau, bestin, eta bai eukidebela aukera hori igual, ez? Osea, nik ustez Edurne baserritar bezala dela, nire ustez kreston emakumie. Da gauza asko dazkila da, nire ustez igual ez da ikusi hori asko. Ni Edurne eta Goikoen zibikote fuerte ikusteot. Osea, komplementa egiten dire. Edurne da superlasaia, Goiko deko bere urduritasune orduen komplementa egiten dire, eta bastante fuerte ikustu doraz. Eta aseran egon da hola, isili, eta guain hasi da ni uste beha demostratzen zer dan, eta zeitzeko kapaza dan. Eta Goiko ere guantxe hasia ikasten bere Pazifiko zea hoi. Bai. Nik uste gaina kaletar, baserritar bezala Edurne oso fuertea da. Oso fuertea da. Daniel manejatzeala. Bai. Eta Goiko ere kaletar bezala fisikamente oso bizila eta azkarra da. Eta Edurnek ondo giatze bau, eta ustut ondo ingula, zetik lasaia da. Oso pareja fuertea da. Bai, nike bai. Fuerte ikuste ditut. Edurne eta Goiko, bik mundu ezberdinetatik etorrien, nire bezala, baserritio eta bestea kalea eta ikusi die euneti eunea, oso ondo ematen jundiela bik, bat naizta nerviosoa izan, eakutsi dio kalmatzen, eta uste bikote hona induela, indartxue. Goikok eta Luziak harreman estua sortu zuten baserrian lehen egunetik. Elkarrekin pasa dituzte irri eta negarrak, eta kolore aldaketa tarteko euren artekoa inoiz baino sendoago dago. Jo, Luzi, zeinek esango zuzkun, helduko ginela onaino, Inorrez.
ni pentsetan dut, jenteak ez dagoela nigatxik asko emango, eta nik uste dut... Taniatik ze uste zuzuk, a ber, osea, nik uste dut biok izan gehala hola duok, estereotipo danak otxitxo gula. Bai, izan nik bai. Nik uste dut demostratu gula bastante. Txabolan, gozea, eurie, hotza, kriston nekea, gauza asko dieta, lan asko inbar da, onaino iristeko. Goikokin indeten harremana azkenen demostratzeko hemen baserrian itxeien harremanak kristonak diala, oso profunduok, eta dauken konplizidadea, kanpon jarraituko la ustet. Ja, zuzen. Luziak argi utzi du barruan zuen guztia eman duela leietan, baina beste gauza batzuetan ere zoriontsu izan da. Ez broma, no? Eta baita indegun pina. Talde urdina izen da netzat familia bat ezala, hemen hona izen bitarte. Niretako izan da eta izango da, baina ikusi ze kolorekin nagoen oin. Ni jolasteko gorrixenaz, osea, nire ekipoak ontsi gorrixenaz, nire ekipoak irabaztia. Baina, osea, ni izan urdinenaz. Hain denbora gutxin, denbora luze da makigu hemen, baina hain denbora gutxin, indegun binkulua, dauken konplizia da guztion artean. Bai, binkulua bai, baina finalera begira, ni eta zu, ez gare lagunak, Luzia nire kriston laguna da, baina, finalian nik ez dokot lagunik. Edurne niretako ustot izan dela baserriko pareja honena, niretako. Erakutzi duzta lasaitasuna, erakutzi duzta baserri lanetan zela moldatu. Baserritarren batzarran bebai, beti bere burua aurkezten zagoen, ogu urteten ginen, eta ni batzutan urduri faten nintzen, eta berak erakutzi duzta azkenien tenplantza hori aukitzen hori. Lasaitzen eta zure buruarekiko daukizun konfiantza hori, Hori da. Edurnek oinarte demostro dau zelako baserri txarra dan, eta nik uste dut ontxe finalian ez dutalak faiauko besta, eta dan emungo daula nirekin batera. Finalerako informazio guztia jaso dute finalistek. Orain, erronka behar den moduan prestatzen hasteko momentua iritsi zaie. Azkenien, uste dut, praktike bidule lehengo faserako itxituran egongo da garrantzi asko. Nik uste dut, ez dakasartzerako orduen, bestiek barra erabiliko doiela. Barrea zuluei txengaltzinan denporie guk denpor hori aurreratuten badugu, bentajiatako txagur. Orduen ningo duguna da, directamente, ez dakiegaz pizka bat marka da sartun. Izeleke klabe bat, abantaia atateko bestiri, da gero, bolan fasera heldu, pizka bat lasaitasun gehiagaz. Ikuste dut finalan lan desberdin asko dauela, eta atal bako txan zati bet aldozule bentajiatara, horra itxika saldutzat, ez dakan itxiturien zelan egin, purka-purke, albada bentajiatateko. Da zuk bitartien, sarie eta falta dan geusek ekarten. Vale. Eta zarea gero nola jartzen duzu? Orduen, zuk, zarea lotuko duzu punta biak, zuk ia ikusten dozuneko, nik aguntxie ja sartzen dakotela, beste bat, ja, ematen. Nik ez dutxut behituko ez ezebez. Vale. Esku imingot eta zu beste bat. Vale. Segunduak azkenien, denpora aurreratuko du. Badakit bera gehiago ni, baino gehiago egingo duela, baina, nik hor preste egongo naiz behar duen laguntza berari emateko. Garrantzitsua da albun egotia, azkenin bakarrik ezin da indana. Biharrengo fasea pasatzen bagea, behia gestea dugu, ez? Bai. Orduan, hartu behar dugu, baldea, hankatarten, eta titik hemen ongoie, eta reirra. Aurreneko zea pixka gesten hasi arte koste ingoa, esne etorri arte. Orduan, beti eskuk bustite hon behar duen, beti errezago zehatzeko. Vale, zaren asertzen naiz. A ber, iseri zugulatxe? Eskerra kurkidaka dela hola esplikazio guztik ondo emateko. Behekin ordurin egon, baina hain ja dana argi dauketa ondo ingoet. Nik ikustet beste bi baserritarrak ondo bidiko hiela, behia gesten bai. Zeda, asierre orte bizia eta oso kontrenkante zaile. Hola.
Ondo ikusten eguru, Eta hemen goien dauna behiei beti isitxa gainen eskukin lasaitzeko. Baina esan behar da, behieti behia kriston aldea daula, Bai. Batzuk titik, haunditxo izateiko beste txikizio, orduan haunditxo golen bauke beti eskukin da zago izatei, orduan gero ikusiko dugu, pasatzen behar, aurrena pasen behar dugu. Nik Luzia erakutsi jotenakin, pentsatzen Luzia, oso ondo ibiliko la finalen, eta nik asko launduko jotela, eta pareja oso nahi godeula. Itxitura itxen badugu, sartun txarrizek, da gero bola atakogu. Bola gehin jugu beste auzolan baten bebai. Boli esakatu bide erdizen, ez olanko izen. Bultzaten du nien, eskuek eskaldatuteko, sartun belaune, eskuek berriro bera. Orduen, aurrera. Azierrek azaldu dit nola mugitzen diren bolak, baina, nik uste dut aurreko auzolan proban ondo ibili ginela beraiekin, eta, nik uste dut ondo ibiliko garela bolekin. Kurba nik... Ja... Vale. Ez dugu galtzin denporarik. Boliek beti egon bideu martxan. Taniak argidako, nik hemen gotxatezela aginjuek, eta berak inbidagoena da, asimila eta zelan egin hausnarketa bat. Iarrengo zatian, trontza daukeu, baki nola inbehar dan. Bai. Inasi pixkat ingo deu? Vale. Bota. Vale, hola. Etorri. Atzea. Recto, ezta? Bai, hola. Bai. Eta nola pixatuko ditu 15 kilos? Pixkat zenbateko tronko da ikusi beharko dugu, eta 3 korteo eman, eta jungo beha pixatzea. Vale. Eta segun 3 korten zenbat kilo bateatzeien, hortik kalkulu gateko itxeu, o beste behar deun, o bi behar deun. Eta zuk esango jazun nola mugitu eta guztu? Bai, ni pixkat esango izut, tira, utzi, bilbon, asko itzein gabe. Bai, ondo moldau ginen. Ondo moldatu ginen. Zu tien behar duzu, tira? Bai. Tira, guain ni tieko jot. Utzi, ra. Utzi, ra. Oso ondo? Ondo. Trontzan berez ondo moldatzea dira, baina, finalen ikusi beharkoa nerviok nola kudeatzen ditugun. Finalen inbaiteun probak, aurretik inda gaude, bai trontzan, bai bolak ibiltzen, eta ni pentsatzet, preparatu eta gaudela finaleako. Nik uste oso iztu dengo gala gauza, eta igual konfundu dugu ganez, baina urkita Luziak irabazteko aukera asko azkatela. Baserritar bezala urki kompletu egustet, eta gaina trontzako proba hoi 15 kilo osatzeko hoi Luzi izango eroritzen zait, eta zer esan handu jaman gaulat. Nien zi uste dut oberenak finalerako izango direla Goiko eta Edurne, lasaitasun aldetik taula, baina zin nahi dut irabaztea Luzia eta Urki. Nik bai buruz ikuste ditut Edurne eta Goiko asko zentratu gengoiela, Urkita baino Asier da Taniare hor dare. Bai fuertia. Orduan nik nahiagoa bentsat Urkita Luzia. Baserriera zegustuko litzaiak Urkita Luziak, harreman iztu edukiet, Urkikin oso ondo ama naiz, oso ondo, Luziakin ebai, eta ilusio ingoliak berek irabaziko balue merezi guetlako, eta nik uste asko demostratu gola. Ikusita finala nolako den eta ze bikotea den, ni uste igual Asier eta Tania irabazi dutela, azkenen indarra bar da bai farduakin. Nik uste baietz, eta nik uste arrazoietako bat izan lehikela finala oso luzi dela, ordu asko dila, eta Asierrek badaukela adibidez aldortiken buru hotza, eta Urkik hainbeste ez. Raziona bin berdezu dana, baina dana, emozioak, dana, eske dana raziona berda. Eta nik uste ja puntu honta iritsita, gauko jala Urkita Luzia eta Asier eta Tania. Nik nire duda dauzkete, ez da Goiko da zart, porque hor itxiturak badaude, eta ez da Goiko da Edurne, hortxe, nik uste lehenengo atetiken sartuko jenak, lehenengo biltzartuko jenak, Asier eta Tania izango jela. Eta gero hor jongo la borroka txiki bat. Nire irabazliak beti izango ja Asier eta Tania. Ez da beste. 3 hoien artean, Dudaipe, Asier eta Tania. Gehien demostratutena igual probetan, eta gure favoritoa. Gure favoritoa eta, joder. Punto de miran, emozionalki oso gora berazko, argi dago zen ideun, ez? Asier eta Tania. Merezi dute eta... Nik Asier eta Tania esperet irabaztea, azkenen Asier izan da nire referentea talden eta baserri osan. Nik horretan naiz, eta nire ustez gehien ikasi dut, Asierrekin oso asko ikasi dut, Taniakin asko ikasi dut, eta niretzat garaileak irabazlia behar edia.
Gogorra izentzako bela bidie, aurrez jundilako denbora ozun, eta talde gorresentzat oso bikote importanti zen dalako bat, eta zeba ez, behaixek irabaztia, eta dadanok oso arro behaixetaz. Dagoeneko karta guztiak mai gainean daude. 3 bikote eta helburu bakarra. Azken momentu bat izango dute finalaren aurretik, elkarrekin hitz egiteko. Oso gitxi geratzen da finalerako, ja pausu betera daku, bilbide gogor bat okin dugu, alkarraz hasi gara, separen gara, ostabe etorri, azkanin gure aldetik gogorra izen da psikologikoki bai, bueno, alkar ulertu gara, beti eroan gara ondo, eta nik esango nuke momentu on baten gauzela, bikote modu ondo eruten gara, ondo konpondu gara, komunikazioa lortu dugu okitxie. Finala Taniagaz da, ikusten dute gogoaz dagoela, eta irekatzi itxaten geuzek argidakoz, eta aukera eta guzela irabazteko. Nik uste dut dena aldatu dela, orain konfiantza asko dagoela gure artean, komunikazioa ere, eta ondo atera alda nire ustez. Zeure bururi berakutsizu aldo zule, lehen harina omote zen duen amore, orain esforte izen zara askanera arte, eta zeuk demostra jentiri, eta neuribe bai, zeure buruegaz beharro gelditu eta zentxasinon batea zurtateko. Bidaia oso luzea izan da, baina bueno, ja finalean gaude, ja azken momentua geratzen da eta nik uste dut irabazi aldugula. Ni prest nago dena emateroko eta nik uste dut falta zaidala zerbait oraindik emateko eta finalean demostratuko dut guztia, ikusiko du sozio. Lehenengo egunerik amestu dut momentu hau, finalea heldutiaz, eta orain tokatzen dena da irabaztie. Niri baserrian joareak minasko egin dit, baina nik joko dut azken joarea irabazle bezala. Iritsi da finala, hemendik momentu batera edo bestera ja finalean sartuta, bete-betea sartuta gaude lehiaketan. 3 bikote gaude eta 3ak irabazi nahi dugu. Ikusi den bezala, Urki eta Asier, ni baino fuertekoak edo izan dira beti ustez, baina nik uste gu ere azkenean finalean sartu gara, gure bidea oso ongin dugu. Orain arte bi desafio ere irabazi ditugu, ni badakite lan gehienetan, baserriko lan gehienetan ongin moldatzen naiz, eta zuk erakutsi didazu, nik esaten dizudana, de 10 baino hobeto egiten duzula, eta horrek ere niri konfiantza oso handia ematen dit. Gero bai azkenien Urki eta Asierren artean pika handixa dau, eta igual zentratzen die geixau euren artean burrukatzen eta guri igual hainbeste kasustuzko ditzen. Baita gero, segun nola hasten diren, Urki eta Asier, hasten badira oiua edo bateratzen Lucia eta Taniari, azkenean igual jartzen dituzten nervioso. Eta nik uste hortan zurekin, oain arte demostratu dudala, ez naizela nervioso zurekin jartzen. Gero, baserritaren moduan igual zuzare eurak die kompletuak o igual indartxu, baina nik uste jaretar moduan Tania eta Lucia ikustotela. Ni ikusten az hobetu igual apur bat, eure baina. Indarren aldetik eta hortan ikusten zu gehiago zarela. Ni bakitzu batzutan igual urduritasunak igual faia bilik ustela, ez dakitzu, baina nik uste dut aikasi dutela nik uste asko dosifikatzen hori apur bat eta... Orain ja ez ditut ikusten nahi nervioso, probetan eta... Dan emutera eta... Merdu bien artean hogi komunikatu, dena ematera joan. Eta nik uste irabazteko aukerak baditugula, zerpatzen gatik iritsi gara finaleraino. Bai, esike. Venga, animo bat besteari eta gurea. Asier eta Urki ni baino fuertegoak ikusten ditut, indartsugoak, baina azkenean bikote bezala ni eta Goiko hobeto ikusten gara, beraien bikotekideekin baino. Orduan hori izan daiteke punto klabea. Asier eta Urki euren artean borroka odixela, gu gure bidetik fango garela poliki-poliki eta irabaztera fango garela. Jazte zer gehitzen finaleako, hemen gare? Eta guain, gure eskutan dau. Lan eharrain deu onaino iristeko, azken pausotxo hori gehitzezagu. Onaino iristea izan da, lan askoin, sufriture bai,
proba asko indikeu, eta konbibentzi ere beti ez da izan dena, txarra ez da izan, baina beti izan die tira-bira pixkat, bai gorrik eta urdinen artean, da hori dena pasen berrizate bue. Saiatuko naiz, basarritar on baten lana egitea, eta bukaeran, hoguena izan gehala. Lehenengo egunen enun ez da imaginatzen ere finalea ailegatzea neukenik. Hemen nau, eta bueno, oain irabazi nahi dut. Dena dago prest finalerako. 3 bikoteak azken erronka garrantzitsuari aurre egiteko prest daude. Leia bizia izango da, baina bikote bakarrak lortuko du baserriako 2. edizio honetako txapela. Iritsi da eguna. Baserriak duen azken geltokira heldu gara. Finala handiaren eguna da gaur. Haute zomi da, bolan. Tira, zurri pari. Zuek zarete baserriaren 2. edizio honetako irabazleak.